33. pasartea, 20. ipuinia, eulia eta inurria. Eulia eta inurriak zerabile nauzi gogor bat, norote zen ederrago. Euliak bere alde edo bandorako zioen. Zuk inurri itxusia, ezin burua nirekin berdindu dezakezu. Nonai eta noznai gauza guztietan aurreratzen atzaizu. Ardi edo idi bat hiltzen badute, neu naiz lehenengo jaten diodana nahi dudana. Nabil erregeen gur eta maietan. Lo egiteko dauzkat aukera osoan oherik bigunenak. Nahi dudanean, eguraldi hotxetan, noa sukaldera eta han berotzen naiz. Eguzkitara irten nahi badut, nor eragotzi. Ni nabil edo lurrean oinez edo airean negaka, nahi dudan bezala. Zu berriz beti arrastaka. Ai, zurri zitala, diotza inurriak. Zer da hansi zu egotea? Erregeen buru eta maietan lo egitea, ohe bigunetan berdin inork ikusi nahi ez bazaitu, bazara guztientzat gogaikarria, eguraldi bigunarekin basabiltza bai egaka, zerbait badirudizu bero aldietan, negua datorrenean kikiltzen zara, ezoa maiako apurrak biltzera, eskutatzen zara toki ilunetan, eta inore ez du bere zure berririk ez daki bizi zaren edo ez. Ezin aurpegirik eman diozu elur apur bati. Eta hau da zorionekoa izatea, ni bizi naiz udan atsegin osoan, eta non nahi dut zer jan.